Ibilbidea oso ondo dago, zona bat hola beti urte osoan lokatzari pixka bat daukena, baina bestela dana da nik uste dagoela, oso ondo, kejaik ez dago. Hortik. Bueno, motza da 16 kilometroko ibilbidea. Motza nik uste oso polite dela, eozin egiteko gukoa, badauke bere gora bera baita ez, baina ibilbidea oso polite da, oso irikie da, zelaie daude, belardie die. Eta nik uste oso txamurre eta erreza dela egiteko. Luzea, 25 kilometro, hor dago pixka koska fuertentxona hor dago, atxu, iotzen dela. Baina, bueno, azkene motza da, kilometroko aldapa bada, fuertea da, piko-pikoa da. Eta gero, bueno, itzulerare oso paje politxe die, ez? Atxu azpian, hori dana atxu, pagarie da, orduan bidetxurua da oso politxe dana. Asari traieko ibilbidea primeran zegoen igandean, eta eguraldia ere ederra zen. Zoragarria, baldintza hauekin errekor berrien aukera airean zebilen. Naiz eta antolakuntzak Idiazabal Kirol Elkarteak oso zaila ikusten zuen, Aretze Gea eta Maite Maioraren denborak hobetzea. Hala ere, bi korrikalari handi hoien lana erreferentzia gisa hartuta, hitzorduaren 6. ekitaldian edozer gerta zitekeen. Izan ere, ikuskizun paregabea bizitzeko adina lehengai bazegoen. Asari traiaz eta proba txikiaz gozatzera iritsi ziren lasterkarien artean, Euskal Herriko selekzioko kideak ziren favorito nagusiak, eta aurpegi ezagun hoiez gain, goierritarrak, partaide gazteak eta Euskal Herriko txoko ezberdinetatik etorritakoak ere zerresana emateko prest ziren. Eta hortxe dugu, 6. ekitaldia abiatzen. Proba ohikoa den bezala, goizeko 9:30 hasi zen. Eta lasterketa Ojarbi aldera dijoala baliatuz, komentariotan lagun izango ditugun bi kideak aurkeztuko dizkizuegu. Batetik Laida Elizegi korrikalaria, kaixo Laida, ongitorri. Opa. Eta bestetik Lake Oiarbide antolakuntza taldeko kide hau, eta baita Laida bezala lasterkaria ere, ongitorri. Kaixo Iñaki. Bueno, Lake, zemuzko balorazioa egiten du Idiazabal Kirol Elkarteak? Bueno, ona, momentuz ona nik uste gustorateko modun garela. Alde batetik, eguraldie ona intzigun, antolakuntza bezala, ona, lasterkariek entzun da, bueno, pixka bat una batzutan beroz xamar egiten zuela, baina nik uste dut esandako zehonetik, bueno, eskertzekoa dela egin zuen eguraldia. Gaina, iragarkiak kontuan hartuta, bueno, zorionez, etzien bete eta zuentzako mesede, jakina. Hori da, larun baten nik uste pixka daunok gerela urduri xamar, asunto horrekin, bateko ekaitza izango zala, besteko ez dakiz ordu, eta horrekin ibiginen, pixka bat dudatan, baina, bueno, ezkenean behintzen nik uste ona intzigula bai. Eta, hortxe irudietan, Ander Iñarra, lasterketa buru bezala, fuerte hasi zen, trail nagusiko irabazlea, eta hasieratik hori nagusitasun osoa erakutsiz. Nik uste, bueno, nahiko naharmen zehola, pixka bat gogor txamara ingo ziola, behinat katara izan zeiken, baina ikusten gendun, ia asera-aseratio, bueno, pixka bat aurrean juntzala, behinat atzea xego, eta, bueno, esan daikeu, bueno, lasterketa nahiko erreza egin zuela Iñarrak, ez? Esan bezala, Ander Iñarrak irabazi zuen, bigarren tokian Beñat Katarain salkatu zen, eta emakumezkoetan
Oian Azkorbegoitia izan genuen garaie eta bigarren tokian gaurkoan gurekin dugun Laida Elizegi sailkatu zen. Laida, zemuzko balorazioa egiten duzu lasterketa honen inguruan? Bueno, ni oso gustatu nintzen eta bigarren postu horrekin zoratzen. Oiana beste nivel badauke eta ez inundik ino espero, ez beha iseitzek eta ni nire lasterketa egitea eta horrekin txeg. Nik ez daketek izan estrategiaik, atatzen naiz aldala disfrutatzea eta nire lasterketa egitea. Gero egia da lasterketan zarela, beti behaz diozu atzen zein datorren, batez atzen zein datorren, baino... Baina, 25 kilometroko lasterketa bati aurre egiteko, ez dezupetzen zetokitan eukiko ezune aukera, pixkate gehiago estutzeko, zinbeste leku batzutan altxatu behar duzun hankea? Bai, nahi lasterketatan kosta egiten zait lasterketan sartzea eta hasirak gorrak egiten zaizkit. Baina egin aurreko iganden, oso guztua, hasiratio bastante fuerte, bai, ondo ikusi nintzen. Eta orokorren, nire, hobetona goraka ebiltzen ez, eta gaina azken aldin, lasterketa egin berak gare konfiantza pixka galduta, eta orduan, gora, nik hoxe aprobetxatzen dut. Gora bera askoko lasterketa den arren, ibilbide honek lake ematen du aukera desente korrikaiteko, ala? Bai, hala esaten du, aurreko horiek behintze bai, aurren dikotzen horiek guri geixio gostatzen zaigu. Baditu olako malda ez die luze-luzek, baina, horietan behintzet oinez juteko malda izango litzeke. Motxean ez dago hainbeste, behar badaia luzea sartzen baldin bakea, atxuko igoera esan dezakegun, dala pixka bat gogor txamarra, oinez eitzekoa, baina beste gehien txona ia korrikan eiteko moduko da, bai. Lasterketa honen ezaugarririk nagusinak, zeintzuk dira lake, ibildeari dagokionez? Nik uste aserea nahiko xoabea daukela, geho sartzen gea aldapa ez da oso fuerte hoitakoa, baina esparru aldea sartzen geana, irumu gata, hortxe dago repetxo aurrenekoa izan dezagun, da geho ia pixka bat rekuperatzeko badaukezu, eta lehen zaizutela, lehen geho baitu hor mendik asko batzuk, ez dienak oso luze, nahiko piko bai, eta behin, atxu pasa, etxegaratea jetxi eta jendea pentsatzen doi handik nahiko erreza izango litzekela, baina hor dago nik uste koska, ez? Etxegaraten pixka bat indarrak gordetzea, zeharka jun behar da, eta izkenen badauke bere koska txiki bat edo este, eta hor nik uste dut, Laida beak esango do, baina uste dut pena beziola indar pixka bat gordetzea. Bai, dudik ezin. Nik hortxe pizten naiz egizan, etxegarate aldea hortxe guztua, eta gero azkeneko bi repetxoik nik guztua eta hartzen jut, hasik, netzako rekorridua fenomenoa dago. Bai, hor ikusi dut batez ere bat bizkaitar bat ikusten nuen hor, nahiko aurrea pasadala, eta hori gertatzen da, batzuk izaten duena, eta Laidak esan do, baita, batzui aserea guztia itezate, bizkorrateatzen die, baino besta batzuk, juten dira pixka bat, ez dakit, mantxoxego, eta esate izute, zazpigarren kilometroa oindik oso goiz da, horti aurrea gelditzen da nik uste gogorrena, eta pentsatzen dut, pixka bat behintzek ordein barko litzekela. Eta lehia polita bizizan genuen, hasiera batean behintzat bi hoien artean, batetik Inarra, iazko irabazlea, eta bestetik Katarain, iazko txapeldun ordea. Aurten ere, posizio horietan geratu dira, biak, ez dakit, espero ziteken hori. Bai, nik uste baietz, ikusitaz jende zetorren nik uste, hortxe gure ikuspegitik hor ikuste ginuzten, ez? Bai Inarra eta bai Beñat, aurrena eta bigarren, ez? Pena da jende bate, betiko jende bat, ez? Adibidez, Hasan bat, Jokin Lizeaga, biek ere izurratuta, eta oso gustoko du Idiazabala etortzea. Ezin izan du etorri, eta baina gu gustora, eta esate izut, lehia asunto hori gero helmugan egon itzen, aurten aukera izan nuen beraiekin egoteko. Normalen parte hartzen izaten zarako? Hori da, aurten oso ezberdin izan da niretzako, arraro xamar sentitu naiz, egi izan, leku hortan, baina be aukera emate izu, bukaeran jendekin egoteko, sensazioak eta abarrez, galdetzeko, eta Inarrak esate zidan, bea, denbora pixka bat luza aintzigun, 6 minutu gehiago. Alde batetik esate zian, aurretik ez zeugat inor, eta atzekoare pixka bat atzea xamar ikustezon, ez? Urdun beak, igual denbora aldetik etzon hainbeste ez dutu, ez?
eta Beñatek, hori kontatzen zuen, bea guztun sobrare pixka bat, juerga esan dezagun, maila hortan egin da zeola, kilotxo mageixo zeukela, eta ez zeonla euneko, eta orduan pentsate beharari denbora pixka bat junen zikula, ez? Horten, zenbateko partaidetza izan dezue, Lake? Bueno, izen ematek izan ditugu 210 bueltan, izan ditugu gu oso gustora, datu horiekin. Gero badakizu, Iñaki ze pasatzen dan, izkenen lasterketa egunean beti jendek faiatzen do. Eta baino, bukaeran behintzet esan dezagun 2 lasterketatan 332 lasterketa izan ditugula. Ez da xamurra, kopuru hortara iristea, kontuan hartuta zen olako kompetentzia dagoen. Gaur egun, bai mendin eta errepiden arten. Bai, hori da, ez? Horrekin nik esango dizu gauzatxo bat. Oain dela 3 urte pensatzen nuen, ia bunau, bukatu eta zegoela, ez? Baina ikusten da, ez dala horrela, ez? Geozta lasterketa gehiago daude, baina gertatzen da nik uste lasterkarik gutxi gora bera, hortxe gabitzela, urdun. Ze pasatzen da, lasterketa geozta gehiago, korrikalarik lehengo moduan, urun danea jendea ezin deula jun. Urduan gertatzen da, kopuru aldetik, nik uste gehienak, beheraka dihoatzela o atzela, ez? Hala ere, zuek bai lortu dezuela, ez? Korrikalari fidel batzuen gana iristea, eta hortxe behintzat herritarrak eta goierritarrak ere, urtero fin, hori izaten dezuela. Bai, dudarik gabe, ez? Gertatzen da, zenbaitekin geho hitz egiten duzu, eta, fetxa esaten du, ez? Batzuntzako abuztu, oporrak bezala hartzen da, eta irailea oso gogorra egiten dela, ez? Baina, gaurko honen bestela noa jumar dezu, ez? Dana da bete inda dago, gu horik, horreati apustu egin gendun, eta nik uste dut, gustura bateko modun garela. Goierritarrak, nik uste dut atope, eskertzekoa dela, Idiazabaldarrak berdin. Eta, Laida, ez dakit, zuzeu nola bizitzen zenuen, hor, zenbait aurpegi ezagun zenituen, ez? Horrek baita indarra emango du, ez, aurrera jarraitzeko. Bai. Batzutan indarra eta beste batzutan hortxe txarren ere atatzea, eta hosti txarrare, baina, bai, eskertzen da, aldamenen pertsona, konfiantzazko pertsona eukitzea, bai. Eta, sailkapena ikusita, zure atzean zijoanakin lehia polita bizizan zenuen. Bai, emaitekin, behar bigarren jarri zan, karrera aseran, eta gero nik, ez da inoiz adelant aurreatu nun, baina lehenengo 7 kilometroko horrezak izan izango zen, baina 7-8 kilometro behintzat joan ginen behatzen nula, bere arnaso jaitzen nun. Eta hortxe pixkat, nire aurrea juteritze, baina beak esai juien ziten, da ero, ez dakit, ez dut judizena kontrolatzen, baina hor aldapa bat hasi zanen hor gelditu zan atzea. Bai, eta gero ja ez nun behizte ikusi baina. Eta polita Idiazabaldarren arteko, lehia, lehengo jarretar bezala, Beñat Katarain sartu zen, baina gero, sailkapenean bera eginez, 5. eta 6. tokian, biak batea gainera, Ander eta Sergio Serrano anaiak iritsi ziren, beraien artean, baita lehia bizi izango zuten, da? Esaterik baldin badago, ez dakit. Anai edi, baina ezkenen lasterketa bat bakizu ze pasatzen dan, ez? Aurrenekoa dala. Pentsatzen dut, larun baten nik Ander jotzen non, zeon momentu behintzet, beha jotzen non favorito bezala, ez? Ojarri arte gainea, bera zen, sailkapen buru. Bai, irten zan tiroa bezala, Iazabalen beha aurrena pasatu zan. Eta gero, Sergio Zakur zaharra da, ez? Eta, nik uste karrera gehintxona biek bate egin zuela. Jetxieran, baita, nik uste dut hortxe ibili zila. Eta izken momentun bi batea sartu zen. Eta Sergiok esan zion derri, venga, segi aurrea. Detalle politie. Bai, jauna. Eta, sailkapen orokorrai erreparatuta, Ander Iñarra garaie, 2 ordu 9 minutu, eta 59 segundotan helmugaratuta, ondoren 6 minututara Beñat Katarain, eta 2 hauen atzetik, Jon Ugalde, Igor Olalde, Ander eta Sergio Serrano sailkatu ziren. Emakumezkoei dagokienez, Oian Azkorbe Beitia Abadiñoarra, Euskal Selekzio hau, lehen tokian helmugaratu zen, ondoren Laida Elizegi iaz bezala txapeldun orde, eta iparraldetik etorritako Malut, Konbareu, korrikalaria, 3. tokian helmugaratu zen. Bai, honen berri ez genduken.
Eta, bueno, gustora, ez? Hola kanpotik jende berri etortzen den ere, gustora hartzen duzu, ez? Eta beharen ikuste, txoratzen bukatu zuela. Bueno, bi aldiz podium nahi zan, eta nik uste behar zeula oso gustora, ez? Eta errepikatzeko gogokin, pensatzen dut. Atxurbiko gainontan Oiana Azkorbebitiarekin bat egin ostean, goazen Asaritrail Mikel Garmendiaren oroimenezkoaren proba nagusiko korrikalarien helmugak ikustera. Poza ez, hemen etxea onduan korrika eginda, hola zaleen aurrean poza irabaztea ez, betide. Txiratikan aurrean atea naiz eta tartea atatzen joan naiz ez, igoeretan tarte xente atatzen nion, jetxeetan igual mantenduela, baina bai, nazioetikan aurrean. Zer da lasterketa honek duena zuretzako, ez da lehenengo aldi irabazten duzuna? Ni oso korrika asko egitekoa naiz ez, gaitasunet korrika bi euro handian egiteko eta ibilbidea proposa da niretzako. Gustora, bigarren postun bila etornez, Anderrekin banekin ez nukela ezer egiteko, eta bueno, atzekokin, etxeaten pasatzen, da nahiko larri bil naiz. Zer daka lasterketa honek zuretzako? Rompe piernas esaten dan hori dala, gora eta bera, eta korrika asko iteko lasterketa da. Gustoa, nahiko beste urtetan naino pixka hobeto regulatu eta ez dilen urteko tapa jaraik eman da ondo bukatu osake, gustoa. Ilunpetan, itzederrenak hurbiltzen direnean, gertu sentitzen zaitut. Hor zaude, ta nire itzaletik urrun egon arren, hor zaude berriro. Aurrean, zuri beltzean dagoen irudi bat, lehenengo taupada. Doinu bat, etxipenaren... Pero bueno, beti guruzu irabaztie, espero ez, baina bueno, bakin Oiana Kortazar falta zan, referentzia bakarra neuken, laidan apurtxu apai, baina, bueno, espero, baina, bueno, esperantza ba neuzken, eta izan, lasterketa izan nik uste baino gogorra beroa gaitik, bueno, gustora inunaz, da, bai, posik. Ire da urten, bai garri hotela hori, beru igez baino gaita, igez igual disfruta honaben apurtxua gehitxo hau, zaurten beroa baten ja kristona. Horikia, zegora bere askoko lasterketa bada, korrika asko iteko lasterketa bat, irripa politia egozena, baina ez da mendi bat ere egoteko lasterketa da, korrika itekoa, apurtxo bat korrikalari askok parte hartzen moduko lasterketa bat, baso asko deko, eta baso oso ondo dauz, gerizpetan da zati asko. Oso guztuak izan. Asko disfrutan dut hasira dio, nahiko hasiran gaino beti nahi kosta egintza, baina gaur ez dakit, indartxu neon da oso ondo guztua hasieran. Gero hoxe hirugarren nahiak gertuatzen ikusiet, berak hau ondo gestentzan, eta gero hoxen okertu ditetan geha eta horrek konfiantza galtzea indit, eta bueno, bukeran pixkaia haiatzeko gokin. Bueno, Mikelen omen ez ditzen dana, eta haiten launa ondie, eta bueno, gertuko jendea da, eta etxetik gertu, eta asko ustean zaiten lasterketa. Lasterketa berezi da, da gero sortzen den ambientea, eta bazkari, eta horrek asko balio, eta disfrutatzea. Pues muy contenta, la verdad no me lo esperaba porque estaba un poco cansada al llegar, las piernas un poco pesadas y bueno. Eta hortxe ditugu irudietan Asaritrail txikiko partaideak. Eta hementxe jarraitzen dugu Lake eta Laidarekin. Eta Lake ibilbidearen inguruan zer nabarmenduko zenuke? Bueno, nik uste ibilbide oso politi dela, eozin egiteko modukoa. Gainera pixka bat irunmu bat aldea jotze zeanen
dena, eta zion egoraldikin izugarri polite da, dauzken mendik askoiek, alde batea Aralar ikustezu, beste aldea Aizkorri aldea, eta esan dizutena, aldapatxon bat edo beste badu, baina gehientxona korrika egitekoa, eta nik uste jende animatzeko oso aproposa dela. Eta gizonezkoetan, Bilbotik etorritako Inigo Arias izan genuen garaie, baina agian nabarmentzekoa ere bada goierretar batek, Trigoi taldeko Josu Imazek egindako lasterketa, bere estrategia atzeko postu horietatik aurrerakoa izan zen, eta sprint bete-betean bukatu zuten bi korrikalari hauek proba, ez? Ikuskizun handia, Lake? Bai, oso politia izan zen. Gehoz honi zen biekin honi zen baita, lehen saizuten bezala. Eta Inigo esatezin, iaz luzea intzuela, eta luze xamarra, gor xamarra intzigula, eta bueno, aurten motzaitea pentsatu zuela. Eta bai, aizkeneko momentun, sobrare gaina, beha pixka relajatu xamartzetorren, eta jente guztiet abixau bat horrela bigarrena. Ziztu bizian etorri zan Josu Imaz, eta ez dakitzen bat posto aurreratu zituen, eta iaia txapela ere jazteko aukera izan zuen. Bai, gainen zuen, bi segundo, pena zeuken, Josuk kriston pena zeuken, baino horrela izaten da. Azkenen elmuga baleku baten dago eta aurrena pasten duenak irabazten da. Eta hauxe izan genuen, lasterketa txiki hontako albiste pozgarrienetako bat, emakumezkoetan kadete batek jantzi baitzuelako txapela Ane Iturria Tolosarrak ordu bete 37 minutu eta 57 segundotan helmugaratu baitzen. Eta bere atzetik, iruditan dugun, Oiana Zubillaga eta hirugarren tokian gerosiago ikusiko deun Ane Izagirre Zumaiarra izan genuen. Bai, harritzekoa ez. Lehena hori hemen Goierri aldean irabazita dago, Ane Iturria, bere aizpare etorri izan baita, eta Irene Iturria, eta nik uste, ikusita umeek ematen duen dik, zatik aurpegiz, eta oso Hortxe dugu, Anen aizpaden Irene. Bai. Eta, bik Tolosarrak, nik uste, proiezia hondikin, momentuz behintzet, geho ikusi inbarko da, ez? Zertan bukatzen duen, baina, haizu, ondo hasteke badauke bere kutxue. Egizan impresio jo beha ikustezu, eta eski umea ematen da, baina, Eta, ikusten da oso fuerte datorrela, bai. Goierretarrak ondo ikusi ditugu, beha sendar bat, bigarren postuan. Laugarren gisa, Lazkaotarra, Oier Larrañaga, eta gainera hau kadetea da. Bai, hori da, ez? Oier Larrañaga kadetea da. Ez da, 15-16 bat urte hola pensatzeko ditu. Beak irabazizon kadetetakoa, beha hurrena. Eta lehen esan zuna, behiak ere inu oso ondo. Gutxi xamarbilta zehola esan zidan larun batean, baina ikusten da nahiko poliki zehola. Eta aipatzekoa baita, Idiazabaldarra, lehen Idiazabaldarra, hasi Oiarbide, lehen aurten ere gelditu dela. Ez denolako taldea osatzen dezue antolatzaileok, Lake? Gu antolatzen egongo geha hortxe 10 bat lagun, hortxe urte osoan zehar hor haitzen geha, buru belarri, honekin. Eta gero, esan beharra dago, horren atzetik, bai egun beren, pixka bat hostiratik, azten geha pixka dorsalasuntokin, da bat beste, 140 baten bueltan ibiltzen geha, gutxi gora bera hortik, bai abituallamentu, bai kruzek, bai mendin zehar ere, baita jartzen dugu jende bat, pixka bat, zaintzeko korrikalari ez. Eta nik uste eskertzeko dala, ez. Guk lana aldeun gehien egiten dugu, baina egun hortako behar dugu, esku asko behar ditugu, kotxe asko behar ditugu, eta eskertzekoa, hainbeste jende horaxe gure gana etortzea, ez? Ni goixe parte hartzaile bezala eskerrak emateot Idiazabal Goierri guztiri, zate antolakuntza aldetik pasada bada, oso ondo organizata dau, markajea, abituallamentu, jendea jauzin baztarretan bilatzezu, eta gero ondoreneko bazkario, eta enetzako 10 bat antolakuntzai. Ez, hemen bezalakoik ez dau. Horti aurra gutentzea eta, altxorraren bila ibilita gare, hasi que ez. Orientazioan ere murgildu beharko zarete, hemendik aurrea ez, mendina hitzeko, kenduta hasari traian. Bai. Alde hortatik oso ondo. Ondo da, hementxe utziko dugu, Lake Laida, mila esker gurekin izateagatik, eta beste bat arte, ondo segi. Eskarrik asko zuei, eta datorrun urten berriro hemen izaten gehan. Hoi da, eskerrik asko zuei. Eta Lake eta Laidaren testigantzak entzun da, guazen, lasterketa txiki honek eman zuena ikustera, helmuga marratikan.
etorri nahi pizkarat disfrutatxera, ze normalian uda deportivamente ez zait oso ondo joaten. Eta, bueno, etorri naiz eta azken kilometrotan ikusi dut benetan lehenengoa ailega dezakela eta, bai, hori, lehenengoa. Bueno, gustoa. Poliki hasi naiz, kontrolatzen pixkat. Pena bat iruditzen zait dano batea ateatzen gehala, eta orduan erreferentziak galdu iten die, ez dakizu zenbarren zoatzen, ez zein da lasterketa lutzekoa, motzekoa. Eta orduan atean naiz lasai, eta puntu baten esan dezen barren jo, eta 6. Da, gero ja ez dutzen azteko igual ja behan duxan martzan, da alare lortuet, remontatzea. Eia lehenengo egin duzu. Bai, zaituten bezala nahiko lasai hasi naiz, eta azkeneko jetxieran 4 bato korrikalari pasa ditut, eta lehenengoa hoxe pena, 5 metroa sartu geha eta denbora egezetek. Ondo, lasterketa polita izan alda? Bai, gaina etxetik gertu eta saiatzen naiz urtero etortzen, gustoko dut eta gurren gortene gauza kondu bali megozte hemen izango da. Ongi egile esan zangatik jamaten urte guztia gutxura geldik, jetxietan ezinela izterrikein eta egile esan gaur probatu eta nahiko ongi opatu naiz. Goraka fuerte, beraka bildurrez, ati geldi jonez kasi, biziketa egin, baina korrike gutxi eta oso kontentu. Espero altzen nuen postu hau? Ez, egile esan, ez da, batean naiz ne martxan egile esan, eta hau hola tokatua eta hola tokatua, osea, ez da... Poza, nimendik beti disfrutatze eta ikustez, resultado onak ateaz, hobeto, baina bai oso ondo pasa. Triatikan uste rekorrido motzetikan lehenengo atean naizela, nire ritmo hartu eta aurretik jun naiz, nire ritmoan ondo eta hola bukatuet, gorrindet eta jazta. Ziran pixkat gorra intzaiz, korrika eta hola, ze normalen korrika asko ez diten, eta orduan goraka sufritu eda, zera. Eta geho ja bitxurretan da hor guztua, normalen hori emate zaitu bena. Eta geho ja bukaeran, beraka normalen batzutan belauneko mila taula izate, baina gaur nahiko ondo sentitu naiz bukaeran, eta bigarren eta hor ikusietenez dena eman de beraka eta hoxe. Lehenengo dia zaniten una, eta guztua ez nuen espero, eta posik. Goraka nahiko ondo ibili naiz, goraka ondo bai, eta beraka ere, bastante, bukaera kendu eta pixkalerri ibili naizela arnaz ezin hartuta, baina ondo guztua, bai. Erritmoari dagokionez nola hasi zara eta nola amaitu duzu? Aldu mesela, forte eta hor mantentzen. Egia esan lasterketa berezi da, betire Idiazabalen eta herrikide guztikin da ikustea, eta gure mendik eta hemen eitea oso karrera berezi gutzako. Landerrek esan bezala azkenen urteko helburu izatea, korrikan ibiltzen ganontzat eta ala notona presatzen dugu eta oso berezi da. Danok ezagunek eta gure etxetik eta pasatzen da karrera eta asko baloratzen dugu. Oso lasterketa erraza alda? Berez lasterketa erraza da, ez da teknikoa, korrika asko itekoa da. Baina, batzuntzako igual erraza izango da, netzako ez da, korrika askoko da eta alertu itxen naiz, seitun. Zure kasuan zer da zailena lasterketa honetatik? Zailena urte guztien entrenatzea izatea, karrera hotan ez batzu entrenatzen asko, esan beti sufritu itezu, baina entrenago ezko eta oso polite da, eta aldapa batzu ezko eta disfrutatzeko.